Da zuok eskolaratan ora joan zinen? Ni mungira. Mungin, bentadezera edo nora? Bentadezera hasi nintzen, hasi ara nintzen. Eta, klar, mojak ego zirenan orduen, mojak. Eta, ibil nintzenan, eta gero, kobre baiten zubia, kobre baiten hasi ziren. Hasi kera ni hasi nintzenean eskolara, debat dixen ziren. Baina gero kobre baiten hasi ziren zeuzer. Eta orduen parzen nintzen, ona, nazionalatara. Non egoten ziren, nazionalak orduan? Non gaur, kamio bestan dardien egon zan eskolak, mutilinak eta neskatonak, eta gero horra pasen nintzen. Eta oin esaten dut, ni hasi nintzenean eskolara, bueno, ni eskolara hasiko nintzen 10 urte baz edo, hola. Ze, gerria bero, bizar, ostatzia bere bai. Zer neskatoak, euren izena jakin izkeron, nahiko izen zen, firmia etxaten jakin izkeron. Orduan belua guazten zan eskolara bere, ez da? Bai, egera, bai. Eta akortan nasegun beten. Eskolara, ona mungira gero, ona nazionalatara. Hor kamino bestan darbien ego ziren. Bai. Eta, ama barikus egon zan, plazia barikus egoten zan, lehen hau. Bai. Eta amak abarketa barriik erosi, eizozte zan, azaberze. Bietzak agirien da, baina, bueno. Eta, egin zeuen, eskolara nik, baina, estraina ere izozte zan, ama jantzi izozte zan, eta honez ikasen, ni pozaz, zer da, abarketa gorriek. Eta, azalien eskolatik urtetan dut, eta euri zaparrada bat, truia eta euri zaparrada bat. Badak izu zeirein neuen, zineztuetik hau ez da, bai hori jangoikoa zeru neuen moduen. Kendu abarketa guztiztik izan, eta elordi ganera, oinez, hortozik. Claro. Abarketak, estorbi ez dakitzezan. Claro. Oin gumiak inberda. Ze abarketak, guzti eskeroen ganera... Apurtu. Torduntxe estraineu. Bai, barrik isenta ganera. Barriek isenta, ai. Bai. Hori de egizantu, abarketa gorriek. Orduan hori bere asko hitzen zan, ez da, holan, azauko baserrietatik eta etorteko bidean, zapata batzuk ez edo etorri edo botakaz edo eta gero kanbia eta imini zapatak, ez da, herrire bajateko edo... Hori, baina, handiek izintzen, plazara etorten nintzen zenean, plazara. Erromerire, baina guk ez. Egin traputxua ez amak, boltzatxue, eta han kuadernu asko ez. Zenika, liberu bategaz egin jota eskolia. Lehenengokotik, akaburi hori izaten zen niko bere. Bai, liberu bat izaten estantanetarako. Bai, danatan izen ziren, bai. Eta gero eskribiduteko eta zerok itzen zen duen, pizarrine? Pizarria eta pizarrine. Iskribiduan, inkuentakan, borre, eskribiduen kuentak. Kasturik ez edo neuk itzen bere gure baina ez edo neuki bere itzen.